Ekonomia klasikoak eragile ekonomikoen jokaera bateratua aztertzen du. Eragile horiek parte hartzen duten sistema ekonomikoaren dinamika legeak aurkitzeko asmoz. Adam Smith, ekonomilari eskoziarrak, ekonomiaren teoria modernoaren oinarriak finkatu zituen. Ekonomiaren alor asko aztertu zuen. Horien artean, aipagarriak dira aberastasunaren iturrien gainean egin zituen hausnarketak. Smithek, fisiokraten kontra nekazaritzaz gain, eskulangintza eta industria ere garrantzia handikoak zirela aldarrikatu zuen. Smithen ustez, egindako lana zen produktuen balioa neurtzeko elementu nagusia. Naiz eta gero, salgaien prezioa eskariaren eta eskaintzaren arabera finkatzen zen. Bere obran, ekonomia sistema gidatzen duen konkurrentziaren ezkutuko eskuaren ideia aztertu zuen. Hauxe da seguruenik Smithen ideiarik ezagunena. Konkurrentzia, merkatari edo industriarien artean sortzen den lehiakoerari deritzo. Merkatari eta industriariak lehian aritzen dira kalitate eta salmenta baldintza honenak eskainiz bezeroa bereganatzeko. Konkurrentzia perfektuak lau printzipio bete behar ditu. Merkatuan, enpresa txiki ekoizle asko izanik, ez izatea produktuen prezioak aldatzeko inolako indarrik. Enpresa guztiek irabaziak handitu nahi izatea. Enpresek merkatu, industria edo ekonomiaren edozein alorretan inolako kosturik gabe sartu eta irten ahal izatea. Merkatuko enpresa guztiek ekoizten duten emaitza bera izatea.